Bertsoa bizi gazte bideo podcasta. Arabako Bertsozale elkartea eta Izaskun Arrue kulturgunearen eskutik. Kaixo egunon, eta ongi etorri Euskal Ahotsen podcastera. Gaur, nor etorri da gurekin, June? Mentxe ditugu Kerman eta Antxon bertsozaleak. Hori da, hemen gaude. Beti bezala. Antxon, Kerman eta alderantziz. Eta, zelan zaudete, gaur? Beti ondo. Lasai. Lasai, a ber. Ezagutzen ez dutenei, Antxon eta Kerman bertsolari famatuak dira Euskal Herrian, eta pizka bat beraien bizitzatik hitz egitera etorri dira. Hori da. Antxon, esan diguti baserri batean bizi zaretela. Nola da elkar bizitza? Elkarbitza ona da. Beti danik hor gaude, behiekin, txerriekin, oioekin, lasai. Hori da, baserri batean oihartzunen bizi gara, beti danik, batzuetan bronkak eta haserreak hartzen ditugu. Baina daukagu gure animaliek, gure bi behiak dira David eta Alzola, eta esnea ematen digute, eta baserri batean superondo gaude. Bai. Bertsolari profesionalak zarete egun, nola hasi zineten? Eskolatik, haur hezkuntzan geuden, eta hor gure aitak ziren bertsolariak, eta beti kultura hori transmititu digute, eta gu beti izan gara lagunak, eta hori da. Eskolan hasi ginen, pizka bat prometan bertsoak egiten, eta azkenean horrela bukatu dugu. Eta Antxon, jende gehiago egiten zuen zuekin, edo bakarrik zuen bi? Ez. Lehen bakarrik gu eta batzuetan gure aita amak laguntzen ziguten, baina gehienetan bakarrik gu. Vale, oso ondo. Eta eskola batera jun zarete bertsoak ikastera, edo? Izan zen aukera bat proposatu ziguten, baina esan ginen ezetz, zeren geure nivela oso altua zen. Nire gomendioa da bertso eskola batera joatea, gu txarto egin genuen, baina hori izan zen geure ibilbidea. Vale, hau apartez, orain aldian, joan zarete txapelketa batera edo zerbait? Txapelketa batera, ai ama, joan gara askoz gehiago baten baino. Urteak dira, eta txapelketa askok egin ditugu. Ia Espainian nivel, nazionalean. Espainia mailan. Eta, zelan esperientzia, kontatu pizkatxo bat? Guretzat erraza da hau. Gu joaten gara eta bakarrik ateratzen dira hitzak. Hori, urte hauek eta gero, hori txapelketa bat, beti daude nervioak eta urduritasuna, baina hor ateratzen gara eta beti irabazten. Azken finean, lehiaketa gure bion artean da. Baina beti divertigarria eta jendea ezagutzen, eta hori, sozial izaten da. Eta nolakoak dira bertso txapelketak? Errazak. Pero nola funtzionatzen dute? Hor joaten gara eta eszenatokira igo, eta beti dago hor pertsona, eta esaten digu gaia, gu bertsoak improvisatzen, gero daude modalitate ezberdinak, eta hori da guztia, Eta esan duzue, improvisatzeko esaten dizuetela, baina sekretu bat daukazue edo zerbait, edo naturala izan dela da. Beti dago etxean praktikatzea, eta igual lehenago pizka bat irakurtzea berriro, baina improvisatzea da, ezin duzu irakurri ez da ezer. Sekreturik ez dago, eta behin eta berriro praktikatzea, eta azkenean, errimak bururatzen zaizue, saiatuko naiz. Bai. Eta zer nahiago duzue normalean? Bikoteka aritu edo banaka? Dena ondo egiten dugu. Ni nahiago dut banaka. Gero, binaka egitea eta agian zerbait txarto ateratzen da, eta gero aguantatu hau etxean. Ez da peñazo bat, Eta
orain gaurko tema bat ukituko dugu, da adimen artifiziala. Nola pentsatzen duzue adimen artifiziala dauken impactua bertxotan? Ba, impactua izan du, porque orain egin alduzu bertsoak ChatGPTarekin, eta hori, ba, azken finean tristea da, porque zu imaginatu zure burua entrenatzea bertsoak egiteko behin eta berriro, eta etortzen da hemen takoak ez? Porque hau da umentxako, ez? Ba, bueno, etortzen da pertson bat, eta ChatGPTarekin egindako bertso batzuk, eta hor, ba, kriston txaloka eramaten ditu, ba, hori, ba, oso tristea da, eta txispa hori galtzen du. Ja ez da berdina. Eta zontxon, ba, ze pentsatzen duzu? Bani berdina pentsatzen dut, eski ja ez da berdina. Orain denok izan aldira bertsolariak, talentua izaten ez badute, eske, ChatGPTarekin, hor sartzen duzu gaia, eta bakarrik egiten du. Hortaz, zuen pentsamendua da teknologiak bertsolariari kalte egiten ari diela. Eragin dio, baina teknologiari buruz hitz egiten dugunean, ba, ere sare sozialak eta hori, eta hori guztia, ba, ere daka nola esaten da, visibilidad. Bai. Ikusgarritasuna. Eta, bai, pues, sare sozialak, ba, jendea ikustea zer egiten dugun, eta hori, ba, ere ona da, porque ezagutzen dute, eta, ba, podcast hau, teknologia da. Bai. Baina ona da, porque gu mundu hau ezagutzera ekartzen dugu. Esan nahi duguna da, ba, podcast egitea, osea, gure bertsoak egiterako, ba, teknologia ez duela laguntzen. Baina gero, ba, ikuspegia handia egiten du. Baina, gero txapelketa ofizial batean, ba, ez du importa. Da, ba, zu ateratzen zara eta teknologia bosta zora. Bai. Eta orduan zuek adimen artifizialik gabe gai zarete bertsoak egitera. Bai, noski, betidanik. Ba, hori entrenatu dugu, urte askotan. Eta adibide bat? Ba, egin Egin aldiguzue bertso bat? Bai, noski. Hemen gaude podcastan, kermanetan txon, adimen artifizial, hori da mierdon. ChatGPTarekin lantzen egunero, hori ez da meritua, haze txapuzero. Oso ondo, eskerrik Ba, asko. hor, adibidez. Xe polita, izan da oso polita eta improvisatua. Txisteratik, atera dugu. Bai, Txapelatik. justu. Bai, hemen dago. Dena hemen. Eta zer etorkizuna ikusten diozue bertsolaritzari? Bertsolaritza, ba, daude gazteak gaur egun bertsolaritza azten ari duten. Eta, ba, etorkizuna ikusten dugu, beti egongo dira gustuko duten pertsonak, eta, bueno, ni egia esan da uste dut lehen baino gutxiago egiten hankiela. Orain umeak beste gauzak egiten dute, PlayStation jokatzen. Fortnite. Bai, baina ez duzu, Antxon, ez duzu uste jende talde txiki bat jarraituko duela bertsoak egiten? No, bai, hori bai, baina esaten dudana da asko ere gutxiagoa direla. Bai. Beste gauzak daude, normala da, Bai. Adaptatu behar da, dena. Mundua aldatzen ari da. Gazteek bertso kultura hartzen ez ari direla deritzozue. Hori esaten ari nintzen, daude gazteak, noski, beti egongo dira, pizketxo bat. Baina gehienok orain TikToka eta gauza hori denok streamerrak izan nahi dute. Eta hori ez da fundamento. Bai. Zer egin daiteke hori aldatzeko? Aibez, eskolan ikasgau behit bertsoa. Bai. Daukat, Oso ondo. daukat nire anaia, daka seme bat, eta esan zigun bertso tailerra bat egin zutela eskolan, eta ni pentsatu,
Ba, oso ondo, horrela, ba, kultura transmititzen. Bai. Eta, adibidez, zer esango nuen. Ere zer gertatzen Imanol. Ez... Bai, Ba, edo berto tailerra batekin. Podcast hau, adibidez, ba, gazteen txako izango da. Hau ez du ikusiko nire aitona. Bai. Gazteen txako izango da, eta, ba, da pizkatxo bat el granito de arena. Bai. Dana. Bai, oso ondo. Ba, hau izan da dena. Eskerrik asko etortzeagatik, Ja. eta Hain erraz izan da? Bai, bai. Ja. bertsoak egitea baino errazagoa. Bueno, Bai. hori... Bueno, Hemen, zuetako bai. ura eman diguzue, ni espero nuen ardoa, txikitero que garea, Eske, hau kakasartarra. Bueno, pues eso. Ba, jazta. Bai. Bertxo bat botako du agurra Ba, esateko. Nahi baduzue, Animatzen naiz. Bertxo bat. nahi baduzue, venga. Ea. Animatu zaitezte bertxotan astera, mundu zoragarria etorri ikustera. Hori da. Ba, eskerrik asko. Animatu zaitezte bertsoak egitera. Mundu polita da, Bai, oso polita, eta ba, lan egiteko, pentsatzeko eta euskera lantzeko oso ondo dago. Eta gutxienez, pertsonak ezagutzea. Eta gero, pues, agian sagardotegi batera, jotea jatera, ba, Bai, oye, bai, pasatzeko. planak Gauza egitea. da saiatzea. Saiatzen baduzu azkenean, ondo egingo duzu. Orain los club de running. Ba, pues, club de bertsos, du. Bai, Egin behar dira. Hobeagoak. Bada, hostia. Pues bueno, Bueno, ba, mi esker eskerrik etortzeagatik. asko. zuei. Eskerrik asko entzuleok hau entzuteko eta ikusteko. Animo. Ale, agur.